Beno, bideotxonen bitartez, estatistikan murgiltzen hasiko gara. Ikerketa estatistiko bat egiteko prozesua, zein den ikusiko dugu lehenik eta bai. Demagun, ikasgela bateko 30 neska mutiei galdera hau egiten diogula. Nola joaten zara ikastetxera? Orduan, honen inguruko ikerketa bat egin nahi dugu bai. Gure ikasgelako ikasle hauek ikastetxera nola etortzen diren ikertu nahi dugu. Orduan, lehenik eta behin, galdeketa diseinatu beharko dugu, bai? Horretarako, dauden etortzeko modu ezberdinak, bai? Bilduko ditugu adibidez, garraio publikoan dela, edo oinez, edo ekarri egiten haute, bizikletan, motoan, beste modu batean, azken hau izatekotan, zer modutan ez. Behin, galdeketa diseinatuta, datuak bildu beharko ditugu, bai? Horretarako, kasu honetan, galdeketa egin beharko dugu, bai? 30 neska mutiei galdetu beharko diogu ikastetxera nola etortzen diren. Eta bereien aukerak apuntatu, bai? Orduan, behin datuak apuntatuta, datuak antolatuko ditugu, bai? Orduan, garraio publikoan, kasu honetan, 5, 6, 7, bai? Oinez, beste ez dakizen bat. Ekartzen haute, bizikletan, bai? Aukera guztien erantzunak bildu eta antolatuko ditugu, bai? Eta, ondoren, egiten dena da, datu horiek taula batean txukun antolatzen dira, bai? Adibidez, garraio publikoan 7 erantzun dute. Oinez, 15, bizikleta motorren 5, beste batzuk 3. Eta behin, taula hau edukita, grafikoa eraiki genezake, bai? Hemen, kasu honetan, grafiko honetan, agertzen da, modu bakoitzean, ze jende etortzeko modu bakoitza, bai? Orduan, zati bakoitzak adierazten du, etortzeko kopuru hori, bai? Bale. Orduan, labur bilduz, azterketa estatistiko bat egiteko urratsak hauek dira. Lehenik eta azterketa prestatu, kontuan hartuz ondo ulertzen dela, zer galdetzen den, eta erantzun posibleak zein diren. 2. Datuak bildu, galdeketa egin, eta erantzuna jaso. 3. Erantzunak antolatu, sailkatu, eta zenbatu. 4. Taulak egin, emaitzak kontutan hartuz, eta azkenengo bat, grafikoak egitea, taula horretan oinarrituz. Orduan, datuak galdeketa bidez jaso beharrean ere badaude beste modu batzuk, bai? Adibidez, urtekari, artxibo eta abarretan bilatuta. Hemen agertzen den adibide honetan, errolda begiratuta hainbat datu ateratzea, bai? Ni begiratu dezaket nire herriko errolda, eta erroldadoetatik adibidez ikertu dezaket zenbat biztanle diren 30 urtetik gorakoak. Bai? Orduan, kasu honetan datuak ez dira galdeketa bitartez ateratzen, baizik eta urtekari errolda hori begiratuta. Beste bat, behaketa egitea litzateke. Adibidez, etxera bidean ikusten dituzun zapatila marken izenak jasotzea. Bai? Gure etxerako bidean behatuko genuke topatzen ditugun jendearen zapatilak, bai? Zapatila markak, bai? Bale. Eta azkenengo bat, adibidez izan daiteke saiakuntzak egitea. Honen adibidez litzateke adibidez, esperimentu bat egiten gaudela, edukitako emaitza ezberdinak biltzea. Adibidez, txampon bat 10 aldiz jaurti, eta aurpegia edo gurutzea erortzen den, bai, apuntatzea, bai? Orduan, saiakuntza horretatik, bai, 10 aldiz botatzetik txampona, ateratzen diren emaitzak bilduko genituzke, kasu honetan. Beno, eta ikerketa estatistiko bat egiteko prozesua ondo ulertu duzuen ikusteko, ondoko ariketa hauek egitea nahiko nuke.